Bueno, ekonomia feminista esan leike dala ekonomia disiplinako korrente bat, bere oinarria da ekonomia alde batetik, eta noski izenak adierazten duen bezala, feminismoa bestetik. Eta orduan, hainbat ezaugarri ditu, bata esango genuke korrente kritikoa dala, kritikoa bai errealitatearekin, eta baita ekonomiak ematen dituen azalpenekin ere bai, ez? Errealitate horren inguruan. Eta, bueno, gero baita ere, esan daiteke ekonomia feminista, azkenengo hamarkadatan garatu dela batez ere, ez duela arrakasta gehiegirik euki unibertsitatean eta horrela baino jendartean, gobernuz kanpoko erakundetan, mugimendu sozialetan eta bai eragina euki duela. Eta oso garrantzitsua izan da ekonomia feministaren garapenerako lanaren zatiketa sexualaren azterketa hortik abiatzen da neurri baten, ezta? Bai, gainera esan genezak igual ekonomia ortodoxoari, aurre egiteko saiakerak egin ditula, eta bueno, dataren bat jarri beharko bagenu, ez da normalean jartzen da 80. hamarkada hasieran, ez da, Estatu Batuetan elkarte ekonomiko ospetsuena onartu zuelako bere urteko topaketetan jartzea, panel bat ekonomia feministari zegokiona, eta hortik aurrera atera ziren liburuak, ez da, homo ekonomikozitik aratago joan behar zela ekonomia, eta gero feministikonomik zatera zenean, ez da, 80. hamarkadaren erdialdean. Egia da, maila akademiko Estatu Batuarra eta, bueno, anglosaxoien inguruan murgildu zela hasiera baten, baina gero eta zabalagoa da. Eta egia da mugimendu feministak zenbait lekutan, eta bereziki Erta Amerikan, Ego Ameriketan, eta baita Euskal Herrian ere, bere egin du ekonomia feminista, eta orduan lagundu du asko ataratzen. Akademiatik sortutako zeozer eta gure fakultateetan hasiera baten nahiko eragin mugatua izan duena, zenbait mugimendutan eragina izan duela, eta nik uste dut hori dela pozgarriena azken finean, ez da, ze lotura oso estua duelako gure eguneroko bizitzarekin, eta orduan hori guztiok egitea jabetzea, guztion ardura dela, niretzako hori da, bere ibilbidean esanguratsuena gaur egun. Bai, ekonomia ortodoxoak azken finean gero eta gehiago zentratu ditu bere aztergaiak edo merkatuaren inguruan, ezta? Eta beti dirua erabiltzen den transakzioak neurtzeko, dana neurtzen du diruaren bidez eta dana merkatu harremanen bidez. Eta ekonomia feministak egin duen ekarpen oso esanguratsua da merkatutik kanpo dauzen oinarrizko eta funtsezko jardunbideak eta ekintza kontuan hartzea, eta bereziki normalean kokatzen dugu zaintza lanekin, ezta? Zaintza lanen kontzeptuaren garapena eta gero eta zabalagoa dena, lehen igual etxeko lanen inguruan hitz egiten zen gehiago, etxeko lanak, gero zaintza lanak, gaur egun bien inguruan hitz egiten dugu, eta egia da ekonomia orokorrean pentsatu du hori ez zela ekonomikoa, ez da, jarduera ez ekonomiko txatartu dira, hori egiten zutena ere pertsona ez aktiboak ziren, beti baztertuak izan direnak, eta orduan, hori sartzea eta ikustea dagoela ekonomiaren oinarrian, sustraian, funtsezko txat jotzen du ekonomia feministak, eta horrezatik hainbeste aipatzen dugun iceberg teoria, azken finean ikusten ez dena, zati garrantzitsuena lan zama
hundiena hartzen duena, eta azken finean emakumen gain erortzen den zama da, zaintza lanarena, umen zaintza edo pertsona edadetua, gehi etxeko lan gehienak, eta egia da, zenguzen klase eta zari garen, ba, emakume burgez batzuk hori kontratatu egiten dituzte, ezta? Baina normalean emakumen ardura dana. Eta orduan ateratzen da merkatura, baina egoera oso prekarioetan. Ez, Mertxe? Bai, bai, hori da. Nik seguru asko ekarpen garrantzitsuenetariko bat, ba, hori da, ez da, esatea, ba, sistemak eta sistema honek, eta ba, ez lukela funtzionatuko hainbat lanik gabe, ez da, izkutuan dauden hainbat lanik gabe. Eta aitzakia izan da ekonomistentzat, eta aitzakia izan da hori ez kontabilizatzeko, ba, ez dala dirutan adierazten, eta orduan, ba, ezin dala sartu, ez da. Bueno, esan dezun bezala, egia da zaintzen kontzeptuak edota zabalagoa da, beti izan dira importanteak, eta daukaten ezaugarrietako bat da, horrela jarraituko dutela baita ere, importanteak izaten etorkizunean beti. Eta orduan baita ere, ba, gaur egun hor dagoen ba, arrisku bat ere da baita ere, ba, alde batetik tendentzia daude, hori merkantilizatzeko tendentzia batzuk daude, ez gara sartzen haula izan behar lan ala ez, baina hor dago, sektore publikoak ere zer esan handia dauka zaintzen inguruan, egia da orain arte esparru pribatuan egin denean eta kontratatu egin denean norbait, ba, modu prekarioan kontratatu dela eta beti emakumeen kontua izan dela. Baina gaur egun ere hor dago arriskua, ez da, negozioa egiteko arriskua lan guzti hauekin, ez? Eta bai, baina hori da bai ekarpen oso importantea, ez? Ekonomia feministarena. Seguro asko importanteena. Bai, bai. Ikustaraztea, ez da, normalean kontuan hartu ez dena, eta hemen ospatu zen, ez, lehenengo Kongreso Ekonomia Feministari buruzko lehenengo biltzarra Bilbon eta gure fakultatean 2005an hori izan zen, ez, gai nagusia, merkatu den mugak apurtzeko saiakera eta ekonomia feministaren muinean kokatu genuen, ez da, muga faltzu horiek. Bai. Eta gero egia da merkantilizazioa edo badago hor, bai. Eta hori beti sartu behar dugu gure azterketetan. Bai, hori da, eta merkatu hori da, eta ipintzea, ba, hori merkatuekin lotuta analizia ez mugatzea merkatuetara, ez? Mm-hmm. Eta esatea, bueno, ba, jarduera ekonomikoen helburua ondo bizitzea dela, ez? Eta orduan, bueno, ba, erdigunean ipintzea, pertsonak ipintzea, jendea ipintzea, eta jendearen bizitza kalitatea, eta hori da baita ere, gero beste korriente batzuk ere hortik joan dira baita ere, eta hori interesgarria da. Ba, bai, ekonomia feministak egiten duena beste hainbat gauzen artean, bada hainbat kontzeptu erabili ohi direnak ekonomian, ba, zalantzak jartzen ditu, ez? Eta kontzeptu hoien artean, ba, dago, bueno, komentatu deu, ba, lanaren kontzeptua, lana, ba, ez da bakarrik soldataren truke egiten dana, analizia ez da merkatuetara mugatu behar, eta, klaro, mugatzean merkatuetara eta ekonomia ortodoxoak baita ere egiten duena da, bueno, ba, hori ez, agente ekonomikoak, merkatuak independienteak direla, ondo funtzionatzen dutela, horrela, ez, izkutuko eskuari esker, eta bar, eta sujetu ekonomikoak ere oso ezaugarri bereziak dituztela, ez? Baita ere, zentzu horretan, badirela, sujeto ekonomikoak beti direla razionalak, hau da, erabaki guztiak ba, moduz arrazionalean hartzen dituztela, erabat independienteak direla, erabat autonomoak direla, erabat egoistak direla, beti direla, ez? Beti daudela merkatuan, ez direla ia inor ume izaten, ez direla gaixotzen,
beti daudela modu aktiboan merkatuan, erabakiak hartzen, eta erabaki hoien helburua izango da ia beti errentarik ahalik eta altuena eskuratzea, ez? Eta gauza guzti horiek ba zalantzan jartzen ditu ekonomia feministak, ez da, esaten du ba sujetu hori ez dala inoiz existitu, eta hori ba ez dala inoiz existitu, eta bueno, ba egoistak izango gara, baina beste gauza asko ere bagara, ez da? Ez bakarrik egoistak eta razionalak eta... Hori da, ez da, ze azken finean guk oso elkar menpekotasun handia daukagu, ez da, jaiotzen garenetik hil arte, beti beste pertsona batzuen zerbitzuak behar ditugu, ez? Eta bakarrik geratzen bagara, normalean ikusten da hor asko gure ahuleziak, ez? Eta gure vulnerabilidadeak. Eta aldiz, teoria ekonomikoaren arabera, ez, bakarrik etekinak bilatzen ditugu, ahalik eta etekin ekonomiko gehiago, orduan arrakasta gehiago daukagu, eta orduan gero eta zoriontsuagoak gara, ez da? Eta orduan gero eta gauza gehiago konsumitu behar ditugu merkatuan, azken filan zoriontasun hori lortzeko, ez? Lehen esaten zenun ba ongizatia dela, ez da, pertsonen ongizatea erdigunean jarri behar duguna, baina klaro, ekonomia ortodoxoak ere ongizatea hitz egiten duguenean bakarrik errentari buruz hitz egiten du, bakarrik kontsumoari buruz hitz egiten du, konsumismoa erdigunean dagoen eta ez benetan zer den behar duguna, ez da? Eta orduan alde batetik ekologiarekiko daukagu mendekotasuna, gure ingurunea funtsezkoa delako, ez da, zer egingo genuke zuaitzi gabe, naturari gabe bizitzeko, ba, hilko ginateke, ez da, oso menpekotasun handia daukagulako, eta beste pertsonekiko, eta orduan hori ez onartzeak, azken finean, askotan ekonomia feministaren ikuspegitik, ekonomia ortodoxoari ematen zaion izena da bihotzik gabeko ekonomia. Osta, ez daukala bihotzik, ez dauka emoziorik, ez dauka empatiarik beste pertsonekiko eta askotan gure erabakiak ez dutela dirua edo gusal neurri bat, ez? Horre trukean baizik eta gauza asko ditugu bakarrik hobeto bizitzeko jendearekin, ezta? Eta eratzeko eta hemen gure herrian adibidez auzolana azaltzen denean edo beste herrietan ere, ezta? Badaude hor elkarrekin egiten ditugun gauzak guztion onerako eta pentsatzen dugulako gizarte harremanak erdigunean eta funtsezkoak direla gure ongizaterako. Egia da egoismo punto bat baldin badago, zebakigu hori behar dugula guk ere hobeto bizitzeko, baina ekonomia ortodoxoak zatitu egiten du, ez da? Zatitu egiten du gure atala, gure bizitza, baztertu egiten ditu funtsezkoak diren gauzak, eta orduan ekonomia feministak hori erdigunean jarri nahi du, ez da? Bai. Horregaitik baita ere, hortik abiatuta, ba, beste kontzeptu bat asko kritikatzen duena baita ere da, ongizatearen neurria, ez da? Errenta per capita, ba, beste neurri batzuk bilatu behar direla, eta gainera analisi ekonomikoak muturrera eraman da absurdoetan jausten gara, ez? Porque azkenean guztiz horrelako ez egoismoarekin errazionalak izango bagina bakarrik, ba, azkenean ba, gauza erabat absurdoetara iristen gara, ba, adibidez bakarrik gehiago inbertitu behar dugula, ba, semea alaba ez azkarretan, eta berri semea alabak ez badira hain azkarra, ba, gutxiago inbertitu beharko genukela, eta hori ez dator inolaz ere bat ba realitatearekin, ez. Ba bai, egia esan desberdintasunak gero eta ekonomilari gehiagok, ez, daude gaur egun desberdintasunaz hitz egiten, ez, eta desberdintasun ekonomikoen inguruan ere hor daukagu Piketiren liburua, ez da, 21. mendeko kapitalari buruzkoa, edo, bueno, Munduko Bankuak ere egin ditu bere saiakerak, ekonomilari hoi batzuk, ez da, Stiglitzek edo Milanovitzek eta hauek. Baina egia da, ekonomia feministak ba, erdigunean jartzen duen ez botere harremanak, eta botere harremanetan ere disparekotasun handia daudela, ez da, gizon eta emakumen artean, esparru ezberdinetan, eta emakume eta gizon ezberdinen artean ere, ez da, intersekzionalidadearen bidez, ba, oso garrantzi handia ematen dio, ez da, botere ekonomikoari eta botere ekonomikoaren konzentrazioari, eta gaur egun errenta, ez gero eta konzentratuago dago, hori bankuek ere esaten digute,
ezta? Suize bankek urtero ateratzen duen txostenean argi izaten diguna, ba, piramide horretan gero eta jende gutxiagok kontrolatzen duela errenta gehiegi eta aberastasun gehiegi, ez da, erdia baino gehiago dago 1/100, eta ja gehitzen baduzu 1/10, ba, ia erdia baino gehiago da. Bieren akorduan oso kezkagarria da, baina ekonomilari ortodoxoek, adibidez, zergaitik ez diote ematen hainbeste garrantzirik, edo zergaitik pentsatzen dute normala dala, ez? Azken finean, haiek sistema kapitalistaren alde daude. Eta sistema kapitalista patriarkal honetan ezberdintasunak areagotzea bere muinean dago. Bere izaeraren parte oso garrantzitsua da. Bere izenean esaten duen bezala, helburua baldin bada kapital metatzeak, metaketak ematen da gero eta esku gutxiagoren artean. Hori ja 19. mendean Marxek ere esaten zuen eta beste ekonomilari batzuk, ez? Orduan, kapitalismoaren alde baldin bazaude, ezin duzu lar kritikatu ezberdintasun ekonomikoak edo ondorioz datorren ezberdintasun sozialak edo kolektibo ezberdinen artean edo emakume eta gizonen artean, iruditzen zaie dana bigarren mailakoa. Azken finean merkatuak, ez, eta haien teorian merkatuak lortuko du horika, ez? Ez dakigu noiz, baina orduan hemen ikusten dena argi eta garbi da haien teoria eta mundu errealeren arteko ezberdintasuna gero eta handiagoa dela. Eta horrezatik ez dira konturatzen, ez da krisiak, ez, datozen lehenla ere. Ze haien ustetan, ez, eta haien marko teorikotan, ez dira sartzen honelako, ez, gora berak. Eta hori bai, zuk ere, ez, aztertu duzu, krisiak aztertu ditu bai, gunean. Bai, hori da, eta, bueno, bai, hori da, desberdintasunak esan leike oso bigarren mailako gaia izan dela ekonomista askorentzat luzaron, ez? Oso egia da gaur egun, ba, gero eta gehiago arduratzen direla desberdintasunetaz, baina horren atzean zegoen filosofia da baita ere, bueno, importanteena da aztea, importantea dena da hori, aztea, eta gero, ba, nolabait hori azkenean, ba, helduko da, ez da oso, ez da gehiegi importa nola heltzen dan eta zenbat heltzen zaion bakoitzari, ez? Baina azkenean zerbait helduko zaie baita hor behan daudenei, ez da? Gero ikusten da, ba ezetz, desberdintasunak ba oso handia direla, esan dezun bezala, gainera gero eta portzentaje txikiagoan konzentratzen ari da, eta hori, bueno, ba ez dakit, uste dugu, ba ez dala bidezkoa, ez da? Eta ekonomia feministak desberdintasunak betidanik jarri ditu mai gainean. Genero desberdintasunak modu berezian, baina desberdintasun sozialak baita ere. Eta gero baita, gero eta gehiago, ba hori, ez? Saiatzen gara analizatzen desberdintasunak ez bakarrik emakume eta gizonen artekoak, eta bar, baizik eta baita ere emakumeen artean eta gizonen artean eta dauden desberdintasunak ere, gero eta garrantzia handiagoa daudela, ez? Komentatu duzu lehen, ez? Ba, intersekzionalidadea, osea, ez gara berdinak, ez gara gauza bat eta bakarra, ez? Eta orduan gurutzatu beharra dago ba, adibide sexualdagaia ba, klasearekin, edo errenta mailarekin, edo adinarekin, edo jatorriarekin, edo orduan, bueno, eta desberdintasunak, bueno, ba, bai, gai zentrala izan beharko luke, ez, ekonomian. Bai, gaur egun realitatea asko aldatu da, ez da orain dela 20 urtekoa, eta, bueno, zer esanik ez, ba, orain dela 50 urtekoa, ez. Baina egia da baita, ba, orain dik ere, adibidez, emakume eta gizonen arteko desberdintasunak oso importanteak dira. Ez gaude toki berdinetan, ez txeko lanen banaketa ez da iguala, ez da berdina, ez da ere etxea eta kanpokoen artekoa, eta merkatuan ere askotan ez beti, baino toki diferentetan gaude, ez. Eta orduan horren atzean ba, arrazoiak asko egongo dira, baino bat da estereotipoen indarra baita ere, ez. Estereotipoak
pentsatzen da eta esaten da, eta hau seguru asko arrazoi biologikoekin eta lotzen dute askotan, ez, baina ematen du ba ezaugarri diferenteak ditugula batzuk eta besteak, esaten dute, batzuk apazagoa garela gauza batzuk egiteko eta beste batzuk ba beste gauza batzutan hobeak direla, eta bueno, horrelako ezaugarri batzu ditugula, ez, emozioen aldetik eta diferente mugitzen garela, ez. Eta gero estereotipo hauek ba oso indarra handia daukate, ba adibidez, ba ikasketak aukeratzeko orduan, kontratatzeko garaian, ez, emakumeak ala gizonak kontratatzeko garaian, uste da baita ere ba modu diferentean arituko garela lanean, ba igual lan usteak gertatzen direnean ba diferente egiten dugula batzuk eta besteok, eta claro, estereotipo horiek gainditzea oso importantea da, porque diferenteak izan leikegu zentzu askotan eta abar, baino horrek ez du inoiz ere ekarri behar ba botere desberdintasun horiek, ez, guztiok gara kapazak edo zer gauza egiteko, baina estereotipoek oraindik ere oso indarra handia daukate, eta ni bereziki kezkatzen nauena da gazteetan ematen diren estereotipoak, ez, eta ze indar daukaten oraindik ere gazteetan, ez da? Osea, 20 urte, 25 urteko jendean, eta hor, claro, eskolak papel importantea dauka, baina gero baita ere komunikabideak ere bai, eta ez dakit hau nola egin leiken aurre arazo horri, egia esan. Ja, ez da erreza izaten, ze esan duzun bezala ba aspaldiko kontua da, ez da? Eta bereziki gure jendartetan emakumentzako beti lotzea, ez, emakumea ama izatearekin eta amatasunari ematen zaion zentralidadea bakarrik emakumearen inguruan, ez, eta askotan gizonezkoak erabat kanpo geratzen dira, ez da, honelako zereginen inguruan, ba, azken finean, zama bada emakumeontzat, ze beti jartzen dira gure gain ardura asko, ze amatasunarekin batera dator gero dana, ez da, eta zatik eta kulturala izan da ere, oso biologizatuta dago. Eta niri horrek asko gogoratzen nau, ez, estereotipo matxistak lotura estua daukatela estereotipo arrazistekin, ez da? Orain dela mende bat, ba, arrazen arteko eztabaida hoietan, ez, esaten zen, ba, arrazai batzuk, etnia batzuk, ba, ez zirela, ez, mende baldeko pertsonek bezain azkarrak eta beste funtzio batzuk, ez da? Inkluso aspaldiko kontua dator, ez, Aristotelesen garaitik esaten zen arimarik ezukatela, ez esklabuak, ez da emakumeak ere, ez da? Orduan, menpekotasun errotuta dagoen heinean, menpekotasun ezberdinak, haiei aurre egiteko ez dago indar nahikori jartzen, ari, osea, hori argi dago, eta ikusten da gure sistema, hezkuntza sisteman, ez da? Jarraitzen dugu jerarkia asko, babesten, batzutan konsienteki, beste batzutan ez, eta herrien arteko jerarkiak, pertsonen artekoak, emakumeta gizonezkoen artean, eta jatorrien araberako ere mugak, ez da, jerarkia jartzen, zergaitik etorkin batzuk bakarrik lanbide batzuk, zehatz batzuk egin dezakete eta ez besteak, zergaitik pentsatzen dugu emakume txiruak, ez, gabezi pilo bat dituztela eta haien gaitasuna kontuan hartu gabe, ez da, beti gaude jerarkizatzen eta horretan data asko, horretan datza estereotipoen garrantzia, ez? Eta gero ez ezagutzearena. Nik uste dut igual irtenbide bat izan daiteke hobetu. Gure hobetzea gure beste realitateen, ez, konplexutasuna eta emakumeen arteko ere konplexutasuna eta joatea ikusten eredu ezberdinak, ez? Estereotipoak asko oinarritzen dira simplifikazioan. Errealitatearen zeozer hartzen dute, baina gero simplifikatu egiten dute inbeste, ze gezurretan erortzen da. Orduan gehiago ezagutu behar dugu guztion gaitasuna, gehiago gure anistasuna eta gure potentzialidadea, ez? Eta baina badaude oraindik ez pentsaera matxista naturalizatua oso hedatua dago. Oso hedatua. Hori erronka izugarria da.
askeak algara aukeratzeko. Ba, argi dago, ba, ikuspegi historiko batetik sartzen baldin badugu, galdera, ba, lehen baino askeagoak garela esan dezakegu, ez da lehen muga esplizitu gehiago genuen, ez? Hezkuntza formalean sartzeko oztopo izugarriak izan ditu, 20. mende hasi arte, ez da, inbeste emakume salatzen zuten moduan, ez? Aurreko mendeetan, zenbat lanbidetan ere sarbidea mugatua edo debekatua izan dugu. Orduan, ikuspegi historiko batetik, normalean esaten dugu aurrera joan gara, eta egia da, eta lan merkatutan sartu gara, gaur egun emakume gazte, ez, askok ba, lan egiten dugu, edo langabezian gaude, baina populazio aktiboan, ez, eta gogo hori, ez, eta bere haien bizitzan ez dute ikusten haien etorkizuna lanik enplegu bat gabe, ez da, diru sarrera propiorik izan gabe. Orduan, nik uste hori ezinbesteko baldintza bada, ez? Bizitza propio aurrera eramateko. Baina, gero, lan merkatuaren ezaugarriak ere muga asko jartzen dizkigu, ez da? Lan partziala, ez? Emakumen esku dago. Lan baldintza kaskarrenak emakumen esku, eta gainera askotan emakumei beti esaten zaio, ez, partzialidadez aritzeko, zebere zereginak beste leku batean daude, lehen esaten genuen bezala. Azken finean etxeko lanak, zaintza lanak, beti emakumengan, eta orduan horrek estresa, ez, lanaldi bikoitza edo hirukoitza sortzen du. Ze daukagu etxea, daukagu enplegua, gero daukagu komunitatea, lan bolondresa edo politikoa edo soziala, eta orduan esparro guztiak, ez? Eta gaur egun asko eskatzen zaigu ba, superwoman izatia, ez? Azken fian eremu guztietan, eta eremu bakoitzan eta bereziki enpresetan edo eremu publikoan eskatzen zaigu normalean gizonezkoi baino gehiago. Gizonezkoi suposatzen zaie badakitela egiten gauza pilo bat, ez zaie eskatzen etengabe, ez, frogatzea. Emakumezkoi bai, zematen du beti berriak garela, ez, eremu publikoan. Eremu publikoa ez da gurea izan orain dela oso gutxi arte, eta esan genezake oraindik hor gaudela, ez da sartu eta irten eta zenbait lekutan ez zaigula ikusten parekide moduen. Orduan erronka handia ditugula, aurrean argi dau. Eta ez dugula lortu, ez? Sistema honetan gainera disparekotasunak bere sortzen direnez eta gure artean ere ba, gauza asko aldatu behar dugu batera. Gure egoera aldatzeko sistema ere aldatu behar dugu. Baina hala ere, nik uste dut ba, urrats garrantzitsu bat izan dela. Bai, hezkuntza formalean sartzea, naiz eta ezberdintasunak egon, lan merkatuan sartzea, eremu publikoan sartzea, eta, bueno, dik baikor. Ikuspuntu hortatik, bilakaera historikotik, nik uste uka ezina dala. Zaten dan bezala, ez, emakumeak 20. mendean egindako iraultza isila eta oso importantea izan da, emakume asko eta askontzat autonomia ekonomikoaren ikuspuntutik, autonomia pertsonala, ez, ikuspuntu askotatik oso importantea izan da, ba, hezkuntzan, ez, gaur egun emakumeak badakigu ikasketa maila oso altua dutela, mutiekin alderatuta eta horrela, eta orduan horrela aurrera pausoak oso handiak izan dira. Nahikoak, ba, seguru asko, ez, ze oraindik, ba, esan dezun bezala, oraindik hor daude desberdintasunak, hor dago lanaren zatiketa, segmentazioa, bela, goiko postuetan, batez ere hainbat sektoretan, ba, finantzatan, eta ez dakiz zer, eta horrelako, ez dakigu komeni dan, ez da ere postu horiek horrelako garrantzitsuak izatea, ze horrede ez da bai da haundiak daude, ez, baina aurrera pausuak nabarmenak izan dira, baina oraindik nola normaltzat jotzen dan emakumeak arduratu behar direla etxeko gauzetaz eta horrela, ba, horrek mugatu egiten ditu emakumeen aukera erreal batzuk, ez? Eta gero baita ere daude, ba, horrekin lotuta aukerak, klaro, orokorrean nik uste jende baten aukerak orain mugatzen ari direla baita ere, orokorrean, ez, gazteenak eta
eta horrela, hau da, prekarizazio prozesua eta ez dakit non bukatuko dan, ez? Baina seguru asko hori, ez? Lehen bai ia mundu guztiak eduki dugu enplegua eta horrela, baina igual etorkizunean hori ez da posible eta ez dakigu oso ondo hortik ze aldaketa ekarriko dituen eta holako aldaketen aurrean ere oso adi egon behar dugu, ez? Baina, jai, eta horrek ere igual ekonomia alternatiboetarako ere sarbidea, ez da, edo izan leik edo gutxienez bultzada, ez? Eman diezaioke holako aldaketak, ez? Eta ze adibidez teknologia berriak aukerak zabaltzen dituzte, gero beste arrisku askok ere hartzen dituzte mai gainean, baina igual ekonomia edo gizarte antolatzeko, ez? Maila ekonomikoan ere aldaketa sakon baten atarian egon gaitezke. Bai. Orduan zentzu horretan izan leike aukera bat, ez? Bai. Arriskua den moduan ere. Hori da. Holako garaia beti izaten dira aukera garaiak. Baino aldi berean arrisku garaiak ere bai, ez? Hau da, klaseen arteko desberdintasunak areagotzeko arriskua ere hor dago. Eta hori, ba ia gai garen, ez da? Eta eskuma eta hori da. Bai, mundu konplexu batean bizi gara, ez da? Hori da.